Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur monomioak ikusiko ditugu. Lehendabizi, monomio bat zer da? Monomio bat espresio algebraiko bat da, non gai bakarra dauka. Gogoratu, espresio algebraiko bat izateko, aldagai bat izan badau, lehenengo koefizientea, eta gero zati literala. Beti zati literala biderkatzen egon behar da. Demagun, 5 isa gehi 3i, hau ez da monomio bat. Hau aldiz, bai. Beraz, monomio baten zatiak ikusiko ditugu. Sinua, koefizientea, hau da, zenbaki naturala, zati literala, isa, i, a, b, a, w, z, uroguna. Eta azkenik esponentea. Hau da, zati literalan dagoen zerbait. Gero, gradua dugu. Eta gradua ezin izango da, badibidez, hemen zati literal honetan isan, ez dugu esebez ikusten, gogoratu, ez dugunean esebez ikusten, esan gure dau bat dala. Beraz, gradua ezin izango da, esponenteen batuketa. Kasu honetan, bat gehi lau berdin 5. Hau izango da gradua. Hau, kenduko dut zuek ohitutzeko, ze normalean ez da jartzen. Hemen ditugu adibide batzuk. 57 a berriru. Hemen ez dugunean esebez, esan gure dau, positiboa dela. Baina normalean be ez da jartzen. Bakarrik jartzen dugu aldagairen bat aurretik dugunean. -5 a b berriru isa. Hemen jarri ditzakegu nahi beste aldagai. W, Z, T, baina beti gogoratu, beti biderkatzen egon behar da. Esan dakoa, 5 isa gehi 3i, hau ez da monomio bat. B berriru, -5, A berriru, Z berlau, W berlau, berdin. Esponentea, uroguna izan leike. Orain, dan hau esabatuko dugu, eta egingo dugun izango da, aldagai batzuen koefizientea, sinua, esponentea eta zati literala ikusi zein den. Hemen adibide batzuk ikusiko ditugu. -4 a berriru. Sinua, zein da? Hemen izango dugu txuletatxoa, holan esateko. Sinua, hemen ikusten dugunez, negatiboa. Koefizientea, 4, zenbaki naturala. Zati literala, kasu honetan, a. Exponentea, 3, hemen ikusten dugunez. Eta azkenik, gradua, esan dakoa, zati literalaren esponenten batuketa. Hemen bakarrik adugunez, gradua, esponenten berdina izango da, eta 3 izango da. Hemengo adibide honetan. Sinua, aurreko bidean esan dakoa, ez denean, ez denera agertzen, esan gure dau positiboa dela. Koefizientea, 6. Zati literala, M eta N izango da. Komatxo bat jarriko dut. Ez dut jarriko, ze izatez, zati literala biak die. Exponentea, kasu honetan, 2 eta 7. 2, hemen bai, eta 7. Eta azkenik gradua, esan dakoa, exponenten batuketa. 2 eta 7, beraz, 2 gehi 7, berdin 9. Beraz, hau izango litzateke monomionen gradua. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikustagatik eta goratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.